Kaixo ikasleok, bideo honetan azalduko dugu nola betetzen diren taula kimikoak, non agertzen diren A zenbaki masikoa, Z zenbaki atomikoa, protoi kopurua, elektroi kopurua, neutroi kopurua eta abar. Beteko dugun taula hau izango da. Kasu batzuetan beteta dauden laukian dira azkenengoak, beste kasu batzuetan lehenengoak, beste batzuetan erdian daudenak. Beti ez dira betetzen lauki berberak eta ez dira geratzen utzik lauki berberak. Gogoratuko dugu hasteko nola egiten den elementu baten irudikapena. Isa dagoen lekuan, hemen ikusten da isa, elementu ez ezaguna delako. Baina jakingo bagenu ze elementu daukagun, hemen jarriko dugu elementuaren ikurra. Ezkerraldean agertzen da bean zenbaki atomikoa eta goian zenbaki masikoa. Eta karga egongo balitz hori jarriko zen eskuinaldean goian. Orduan, jakiteko zenbaki atomikoa zein den, bakarrik ikusi behar dugu irudikapenean zein den bean eta ezkerraldean agertzen den zenbakia. Kasu honetan 56. Kopiatuko dugu eta listo. Zenbaki masikoa jakiteko irudikapena ere begiratzen dugu eta goian ezkerraldean agertzen den zenbakia hori izango da zenbaki masikoa. Kopiatuko dugu. 128 kasu honetan. Protoi kopurua izango da zenbaki atomikoaren berdina. Beti. Orduan zenbaki atomikoa jakinda, protoi kopurua berbera izango da. Elektroi kopurua baita ere izango da protoiaren kopuru berbera bakarrik karga zero denean. Ikusten badugu kargaren zutabean elementu honen karga zero izango da, beraz neutroa izango da eta elektroi kopurua eta protoi kopurua berdinak izango dira. Berriro kopiatzen dugu protoien kopurua. Jakiteko zein den neutroi kopurua kenketa bat egin behar dugu. Zergatik? Zenbaki masikoa da protoi gehi neutroiren batura. Badakigu zenbaki masikoa zein den eta protoi kopurua zein den, egiten badugu zenbaki masikoa ken protoi kopurua, ematen digu neutroi kopurua. Kasu honetan egiten badugu, ematen dit 82. Badaukagu lehenengo lerroa beteta. Bigarrenean irudikapena eman beharrean ematen digute Z zenbakia, zenbaki atomikoa eta zenbaki masikoa. Bi hauek badakigu irudikapena egin dezakegu problema barik. Jartzen dugu Z bean, ezkerraldean, eta A goian, ezkerraldean be. Karga ez dagoenez, kargaren zutabea ikusita, karga ez dagoenez, ez dugu ezer jartzen eskuinaldean. Orain, protoi kopurua eta zenbaki atomikoa berdinak direla esan dugu. Kopiatzen dugu eta listo. Elektroi kopurua, kasu honetan, protoiaren kopuru berbera da, ze kargaren zutabean ikusten dugu karga zero dela. Beraz, kopiatzen dugu zenbakia eta listo. Eta neutroi kopurua lehen atera dugun bezala kalkulatzen da. Hau da, A-ken protoi kopurua egiten badugu, zenbaki hau ken protoi kopurua, eta kasu honetan ematen digu 79. Badaukagu bigarren lerroa beteta. Hurrengoa pizkat zailagoa da, ze bakarrik daukagu protoi kopurua eta neutroi kopurua. Zenbaki masikoa ateratzeko batu behar ditu. Esan dugu definizioz, zenbaki masikoa protoi kopurua gehi neutroi kopurua dela. Beraz, egiten badugu kontua, batura, ateratzen dugu zenbaki masikoa. Hau da, 56 gehi 82. Zenbaki atomikoa
jakiteko bakarrik begiratu beharko dugu zein den protoi kopurua. Eta jarri, protoi kopurua da 56. Hemen zailena izango litzateke kalkulatzea elektroi kopurua. Zergatik? Ze elementua kasu honetan ez da neutroa, kargaren zutabean agertzen delako +2 dela atomo honen kara. Hau da ioi bat, hau izango da ioi bat. Beraz, hemen zelan egiten dugu. Jarri beharko dugu, printzipioz, zein izango beharko litzateke elektroi kopurua karga zero izango balitz, hau da neutroa izango balitz. Eta hori izango litzateke protoi kopuru berbera. Hau da, printzipioz, neutroa izango balitz, izan behar zuen elektroi kopurua. Baina, karga positiboa badeko, horrek esan nahi du, elektroiak galdu dituela. Beraz, soberan geratu dira protoiak. Orduan, zenbat elektroi galdu dira? 2. Karga +2 delako. Beraz, printzipioz neutroa izango balitz edukiko zuen elektroi kopurua hau bada, honi kendu behar zaio 2 elektroi galdu ditu. Eta elektroi kopurua hau izango litzateke. Gero, irudikapena egingo dugu, ez dago osorik honetan. Orduan jarri beharko genuke ezkerraldean eta beheko partean Z. Eta goian ezkerreko partean egun da 38, ze hori da A zenbaki basikoa. Karga daukanez, hemen eskuinean goian jarriko dugu. Eta azkenengoa egingo dugu, hemen ikusten dugu zein den zenbaki masikoa eta zein den kopurua. Badakigu zenbaki masikoa protoi kopurua gehi neutroi kopurua dela. Beraz, egiten badugu A ken N, A ken neutroi kopurua, kalkulatzen dugu zein den protoi kopurua. Eta ematen digu 16. Behin protoi kopurua jakinda, badakigu zuzenean zein den zenbaki atomikoa. Kasu honetan, 16. Bagoaz elektroi kopuruarekin. Printzipioz, neutroa izango balitz, elektroi kopurua eta protoi kopurua berdina izango litzateke. Hau da, 16. Hortik abiatuz, ikusten badugu bi karga negatiboa daukala, horrek esan nahi du elektroiak irabazi dituela eta zenbat? Bi karga negatiboa agertzen direlako. Beraz, kasu honetan, irabazten dituenez elektroiak batuketa egiten dugu. Batzen dugu 2. Eta zenbat elektroi izango du? 18. Bakarrik geratzen zaigu irudikapena betetzea. Ezkerraldean B-an jarriko dugu Z, goian jarriko dugu A, eta eskuinean karga. Honekin badago taula beteta. Berriro egingo dut nola kalkulatzen den neutroi kopurua lehenengoan eta protoi kopurua azkenengoan. Aterako dut hemen badakigu A dela protoi kopurua gehi neutroi kopurua. A eta N ezagunak badira, hau da, A badakigu dela 128 eta protoi kopurua dela 56, bakarrik falta zaigu ateratzea, hemetik bakantzea neutroi kopurua. Nola egiten dugu? Protoi kopurua hau beste aldera pasatzen badugu kontrako zeinuarekin, hau da, batzen badago, kentzen pasatzen badugu, hau izango da geratzen zaiguna, N kopurua. Eta beste batzuetan jakingo dugu zein den A, hau da,
azkenengo lerroan dagoen elementuaren A da 32, eta hori izango litzateke P kopurua, protoi kopurua ez dakiguna, ez ezaguna dena, gehi neutroi kopurua 16 dela. Bai? Orduan kasu honetan, bakandu beharko dugu protoi kopurua. Eta nola egiten dugu? 16 hau, batzen badago, kentzen pasatuko dugu beste aldera, matematikan bezala. Eta horrek ematen du 16. Horrela betetzen dira, neutroi eta protoi kopurua depende zeintzuk diren dauzkagun datuak. Vale? Batzuetan, taula betetzeaz gain, hainbat galdera egiten dizkigute. Zeintzuk dira elemento bereko isotopoak taulan agertzen direnak, eta zeintzuk diren ioiak eta ze motatakoak. Jakiteko zeintzuk diren elementu bereko isotopoak, ikusi behar dugu zeintzuk daukaten. Beheko zenbakia edo zenbaki atomikoa berbera, baina zenbaki masikoa desberdina, hau da, goiko zenbakia desberdina. Taulan begiratzen badugu, ikusten dugu lehenengoak, bigarrenak eta hirugarrenak daukatela beheko zenbakia berdin-berdina. Izango dira isotopoak, baina egia esanez, lehenengoak eta hirugarrenak daukate A berbera, beraz dira elementu berbera. Ez isotopo bi, baizik eta elementu berbera. Baina lehenengoak eta bigarrenak daukate zeta zenbakia berdina, hau da, beheko zenbakia berbera, baina goiko zenbakia desberdina. Orduan bi horiek izango dira isotopoak, lehenengoa eta bigarrena. Lehenengo elementua eta bigarrena isotopoak izango dira. Eta jakiteko zeintzuk diren ioiak begiratu behar dugu karga. Eta badaukago kargarekin bi ioi. Bat izango litzateke positiboa, beraz katioia izango da, eta bestea izango litzateke negatiboa, beraz anioia izango da. Negatiboa bada anioia deitzen da, hau izango da anioia, eta hau positiboa denez, jarriko dugu zein den zeta eta zein den A, hau izango litzateke katioia positiboa delako. Biak dira ioiak, baina positiboa bada katioia deitzen da, eta negatiboa bada anioia. Honekin bukatzen dugu ariketa, hurrengoan gehiago.